Bueno, 2015an eta Kitxo Euskara Elkartiak egin zeban herriko ostalari eta merkatarien artean galdeketa sakon bat, eta galdeketa horren ondorioz konturatu ginen ostalari eta merkatarien artean bazegoela hutsune bat euskararen erabilerakiko. Konturatu ginen Ibarren merkatari eta ostalarien arlua oso toki estrategikoa dela euskararen erabilera bultzatzeko. Orduan, esan genuen hemen zein beharra dakau eta Eibarko udalakin, merkatari elkartiekin eta ostalari elkartiekin elkartu ginen, eta hortikan sortu genuen pixkat Euskaraz Primeran kanpaina. Euren beharrei pixka bat aurre egiteko. 2015an hasi ginean, galdetegi horren ondorioz, gero joan ginen ostalari eta merkatari leku bakoitzera, banan-banan, galdetzen eurek ze behar zituzten, eta ekimen horretan parte izatean nahi zuten edo ez galdetzen. Eta bertan, 200 gora establezimentu sartu ziren, eta hor gero beste hausnarketa bat genuen bakoitzak ze behar dituen jakiteko. Hor bai zegoen beharra paisaia linguistikoa lantzeko, paisaia linguistikoa gehien bat izan zen ostalarien artean. Dituzten arduen zerrendak, menuak, hor bai itzulpenak egin behar ziala ikusi gendun, eta laguntza hori eskaini, musika, tabernetan jartzen den musika iruditzen zaigu oso indarra handia dakala, zu taberna batea sartze zeanean eta euskal musika entzute bazu, igual zuzenian zuaz ostalari horien gana euskeraz eskatzen. Eta dendariekin paisaia linguistikoa ere bai, eta horiek lehengo hitza hori be euskera izatia, merkealdietako kartelak, eskaintza bereziak, askotan zegoazen gazteleraz bakarrik. Orduan hor ikusi genuen beharra hemen elebidun gutxienez, elebidun izan behar da. Euskaraz Primeraren barruan, udalarekin eta merkatari eta ostalariekin batera, ekimen desberdinak zuk esan dezazun bezala, ezta? Ostalarien artean adibidez, banatu genitun mahai gainean jartzeko manteltxo batzuk, eta mantelian agertzen dira kafe bat, kafesne bat, bokadiluen zerrenda, olako gauzaitxuak. Gero azukriak eta zerbiletak banatu genitxun, Gabonetan, San Andresetan, egun berezi, fetxa berezia gerturatzen dira zen enean, atietan jartzen dituzten oharrak itxita San Andresa direla eta asteazkenan jai, edo ordutegi bereziak. Gaueko 12:00 goizeko 4:00 zabalik. Hori ostalarietan, gero dakagu Gilda lehiaketa, Gilda lehiaketak bai hartu dau kriston volumena. Nik uste herritarrak egia hartu dula oitxura, behitxu datorretak itxeko Gilda lehiaketara, guazen herriko partea hartu duten taberna horietan rondatxo bat eitzera, eta nik uste torbe ambiente polutxa sortu dela eta herritarrak oso aktibo daudela Gilda lehiaketan adibidez. Eta gero merkatariekin faktorinean egoten gara, eta horbe jende asko hurbiltzen da, beti dakagu oparitxo bat emateko, zozketak itzen dira. Niretzako erronka nagusiena, bai herritarrentzat eta bai ostalari edo merkatarientzako, behintzat lehengo hitza euskaraz izatia. Gero bakoitzak ikusiko du noraino aldun edo ze aldun egin. Baina behintzat lehengo hitza euskara izatia. Eta hor, konturatu ginen, 2015an egindako galdetegi hori eta gero, urteak 3 bat urte edo pasau ziren, eta konturatu ginen mailaketa berezi bat inbergendula. Batzuk dauz dana euskaraz itzen dutena, beste batzuk gutxiago, eta beste batzuk gutxienekoak ingelditu dianak. Horretarako dakaguz pegatina desberdinak. Lehengoa izango zen, lehengo 2015an atera genduna da beltza. Honek esan nahi duduna da, ostalaritzan eta merkataritzan establezimentu horretan lehengo hitza egingo dula euskeraz.
Lehenengo hitza behintzat euskara izango da. Gero agian ez da gai elkarrizketa bati jarraitzeko, baina behintzat lehenengo hitza euskara izango dela. Gero, dakagu zilarra. Zilarra da paisaia linguistikoa elebidun ditunak, eta gai dana lehenengo hitza hori seguru euskaraz izango dela, eta gai izango dela gero herritarrakin elkarrizketa bat egiteko inongo arazorik gabe gai izango dana. Eta gero dakagu urrea, urre kolorea. Honek esan nahi du, establezimentu horrek dana euskaraz egingo dula. Zuk pegatina hau ikusten dezunean, garbi euki establezimentu horretan, zuk jasoko dezun arreta euskaraz izango dela. Normalian atian, beste batzuetan barrura sartu eta barran iskina baten, dendariek be mostradorian iskina baten, baina gehiengoak merkatariak dake eskaparetian eta tabernatan saiatu ginen toki estrategikoa bilatzen ondo ikusteko, eta askotan dago 2015an ez dut ekarri 2015an ateatako pegatina zarra. Baina hori ikusten baduzu euskaraz primeran, konturatu horbe lehenengo hitza behintzat euskaraz badakazuela. Bagabiltza beste ekimen sendo batekin, ondiokan ezin dut ezer aurreratu, baina datorren astietan ikusiko da zerrekin gatozen, eta nik uste dut herritarrari gustatuko zaiola, eta dendari eta ostalarieri be gustatuko zaie. Zein arte igual garrantzia handia mandetza ostalari eta merkatariei langilegoari, ezta? Eta nik uste momentua dela be herritarrak bere postua hartzia eta esatia, ez, ni sartuko naiz lehenengo euskeraz. Gero zuk ingo estazu zuk nahi duzuna, baina lehenengoa ni izango naiz. Eta merkatari eta dendariak merkatari eta tabernariak be hori be esan behar da, ni be izango naiz. Danok izan behar gara. Orduan, oin datorrenakin oso posik eta ikusiko euskara zaindu behar dugula, gure hizkuntza dela, euskarakin bizi berdeula, txiki-txikitatik oso zarrak izan arte, eta horre utzi behar dut zaula. Eta benetan burrukatu behar deula, baina danak izan behar gala parte. Ez beti batzuk bakarrik tiraka. Nahi dugu, baina gero asko esan itzen da, baina gero ez da itzen, ez. Benetan sinistu zen nahi dugu noragoa zen, heldu horri eta hain euskeraz. Ez da inbesterako. Gutxieneko hitz bat gutxienez. Kaixo, egunon, arratsaldeon. Aio! Gutxieneko bat behintzat egin behar dugu.